11. ariketa honetan, urranditan sartzen gara. Zerbaitik, ez digutelako emoten hemen desberdintzetan, isak zer bete behar duen, isa solte. Ez da, isa gehi batek zer bete behar duen, edo isaken lauek zer bete behar duen, edo isaken bostek zer bete duen, edo bi isaken batek zer egin behar duen. Vale? Eta hortik atara behar dugu, tarteeran jazteko, eta multzoena eta grafikoki adierazteko, isak zer bete behar duen. Orduan, hasten gara lehenengoarekin. Isa gehi bat egon behar bada -3 eta 3 artean, isa gehi bati kentzen badiogu bat, egongo da, muturretan bat gutxiagorekin, ez? Hau da, -3 ken bat, txikinago, isa gehi bat ken bat, txikinago 3 ken bat. Bale? Hemen isa geratzen da, eta hemen dago -4 eta 2 artean. Hemengo isak danak, gehi bat egiten badiogu, oiei, -3 eta 3 artean geratuko da emaitza. Beraz, multzoeran, gogoratu 3 modutan adieraziko ditugula beti, entrenatzearen, ez? Isak, zenbaki arreala izan da, bete behar duna izango da, -4 txikinago isa txikinago 2. Hauze grafikoki, bardin ez denez agertzen ez hemen, biak puntu zuriak, eta tartekoa da, eta tarteran honen adieraziko dugu. Besteak. Bigarrenean, -1 txikinago do bardin, isaken lau txikinago bardin 7 bada, 3etan gehi lau egiten badugu, jarretzen da betetzen ondo dana, eta dakogu 3 txikinago do bardin, isa txikinago do bardin 11. Orduan, multzoeran adierazten badugu izango da holanik, grafikoki biak izango dira puntu baltzak, bietan bardin agertzen dalako, eta tartekoak. Eta tarteran kortxeteak baltzak dizelako, 3, 11 tartea. Azkenengo biak. Kasu honetan, 0 txikinago bardin, isaken 5, txikinago 2. Hau da, baten bardin agertzen da, eta bestean ez. Zengo dugu, 3 ataletan, gehi 5 egin, erdian isa geratzeko. Izango da, 0 gehi 5, txikinago bardin, isaken 5 gehi 5, txikinago 2 gehi 5. Hau da, geratzen da, 5, isa, 7. Orduan, multzoeran, isa zenbaki erreala non 5 txikinago bardin, isa txikinago 7 dan, hau da, grafikoki 5 puntu baltza da, hemen bardin agertzen dalako, eta 7 puntu zuria, hemen ez dagolako bardin, eta tartekoak. Eta tarteran izango da, baltza denez kortxete, eta bestian parentesia. Eta azkena da, pizkat, prozesu antzekoa da, baina, azaldu izango dugu gero, salbuespen bat egongo dala, segun isarekin bidertzen dagoena positibo negatiboa. Baina, azteko, izango dugu. Bi isaken bat, 5 eta 9 artean badago, horrerik gehi bat eginda, gehi bat, txikinago bardin, 9 gehi bat, hau da, 6 txikinago 2 isa txikinago bardin 10. Bi aldiz isa 6 eta 10 artean badago, isa erdia izango denez, 3, hau da, 6 zati 2, eginez, geratzen da, 3 txikinago isa txikinago do bardin 5.
Hemen hauze egin dugunean, zati bi egiterakoan, bardinketa batean, 6 berdin bi isa bada, zati bi eta zati bi egiterakoan bardinketa mantendu egiten da, eta berdin dio minus bi bada, zati minus bi egiten badugu, eta bardin mantentzen da, bardinketa. Isarekin bidertzen daguna negatibo bada, minus bi bada, zati minus bi egiterakoan, begiratu zer gertatzen den zenbaki batekin, edo bi zenbakikin. Bi txikinago hiru, ez? Bueno, minus bi egiten baduguz biak, gertatzen da, minus lau eta minus 6. Minus 6 da txikinagoa. Beraz, buelta emoten zaio erdiko ikurrari. Eta hori da, gero ikusiko dugu inekuazioetan eta azalduko dugu gehiago, ez? Baina hemen, izango zen salbuespen peligrosoa. Zati bi egiterakoan hemen, zati minus bi egin behar badugu, zenbaki negatibo bateaz zatitu egin behar badugu hiru atalak, erdiko ikurrak modifikatu behar ditugu. Zentzu kontrakoaz. Kasu honetan ez, eta itxiko dugu holanik, amaituko dut. Orduan, kontutan izan da, zenbaki positibo bateaz zatitu aldugula, eta orduan ikurrak bardin mantentzen direla, desberdintzak bardin mantentzen direla. Multzo hori izango da isa zenbaki erreala non hiru txikinago isa txikinago bardin bostan, hau da, hiru bost, hiruan puntu zuria eta bostean puntu baltza, hemen bardin agertzen dalako, eta hemen ez. Eta gero tartekoak dira markatu behar ditugunak, eta tarteeran, hiru, bost, eta hemen kortxete.